Birgiti, irgizki bit? Nizki? Tiblitikin, misidiz. Izindi? Txiliti! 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 Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, tablet hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Urte politikoari hasiera eman zaio legebiltzarrean. Goizeko 9:30 hasi da politika orokorreko eztabaida nolabaiteko normaltasunarekin. Gainera, eserleku ia guztiak beteta izan baitira. Legegintzaldi honetako lehendabiziko eztabaida orokorra da, izan ere iaz ez zen egin, beraz garrantzi berezia du. Goizeko saioan lehendakariaren hitzaldiak izan du protagonismoa, batez ere 3 gai izan ditu ardatz izurriaren bilakaera bertan akatzak egin direla aitortu du, susperraldi ekonomikorako gakoak aipatu ditu baita ere eta autogobernuaren arloan adostasun sendoa lortzeko beharra azpimarratu du. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur albistegira. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta hartu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Iraiak 16 ditu, osteguna da eta ez da bezala urte politikoari hasiera eman diote gaur legebiltzarrean. Udan Earbeo lankideak bildu ditu, orain artean esandakoak. Legealdiak urtea bete berri duenean, legebiltzarra bere ohiko jardunera heldu da 2 urteren ostean berriro ere legebiltzarkide denak bertan direla eta gonbidatuekin egin dena. Aurrez aurreko jarduera berreskuratuta jarleko guztiak bete dituzte gaur legebiltzarkideek, hori bai manparak tartean dituztelarik. 75 legebiltzarkideak bertaratu dira politika orokorreko azken pleno egin zenetik 2 urte pasa diren honetan, iazko inbestidura saioaren salbuespenak kenduta. Alderdi politiko nagusietako ordezkariek bertati bertara jarraitu dituzte hitzaldiak. Ortuzar, Otegi, Morales eta Garrido ikusi dira tartean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldun nagusiak ere bai eta Denis Itxaso Espainiako gobernu ordezkaria. Eduki politikoari dagokionez, Iñigo Urkullu lehendakariaren hitzaldiak markatu du eztabaidaren mamia. Pandemiaren egoera eta hura kontrolatzeko neurrien arintze posiblea, suspertze ekonomiko eta horretarako beharrezko diren inbertsioak eta autogobernua. 3 ardatz horien gainean aritu da. Berrikuntza, jasangarritasuna, kohesioa eta autogobernua dira etorkizuneko gakoak garai berri honetan. Pandemiaren bilakarak eragindako itxaropenetik ekonomiaren susperraldia izan da lehendakariak egin duen hitzaldiaren ardatzetako bat. Gaur inbertsio publikoa iragarri du susperraldi hori bultzatzeko. El importe de este programa extraordinario será de 250 millones de euros que se sumarán a los más de 1.000 millones que recogerá la propuesta de presupuestos 2022 y a los fondos de recuperación y transformación que llegarán desde la Unión Europea. La capacidad inversora total del Gobierno vasco para el próximo año será de 1.600 millones de euros. Beharrezko autogobernua ere ipini du mahai gainean. Legebiltzarrean adostasun sendo baten bila eta Espainiako estatuarekin aldebiko harreman berrituan oinarrituta. Adi egongo gara eta bertakoak zuzenean kontatuko dizkizuegu eta baita ere 11.eu zen eskura izango dituzue, baina bestelako gaiak ere gaurkoan izan ere larun batean Arrasaten Zarek deitutako mobilizazioak hautsak arrotzen jarraitzen baitu. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak ebazpena eman du, ez du debekatuko euskal presoen eskubideen aldeko martxa, horretarako ez baita baimen espresurik behar, soilik komunikatu behar dela nabarmendu du Auzitegiak.
Espainiako poliziaren sindikatu nagusiak eta Guardia Zibilaren elkarteak jarritako helegite bati erantzunez eman du erabakia, eta bi taldek gogor salatu dute auzitegiaren ebazpena. Marken Olano, Gipuzkoako aldun nagusiak eskatu du liskarra saihestu dadila Arrasateko ekitaldietan, izan ere zarek antolaturiko protesta ez da mobilizazio bakarra izango. Alderdi Popularrak eta Voxek ere jakinarazi dute bertan izango direla egun horretan. Inazio Oyarzabal, zareko bozeramailea dugu pantailaren beste aldean, egoeraren berri eman eta mobilizazioaren nondik norakoak zintzuk diren emateko. Eguerdian, Inazio? Kaixo, eguerdian. Aipatu dugu, ez da, aste osoan zehar, zer esana eman duela mobilizazioak, osotariko erreakzioak ikusi ditugula, baita ere tartean larunbateko martxa hori debekatzeko eskaerak, baina ez berra dago, mobilizazioaren muina dela eta zarek eskatzen dela legedia betetzea besterik ez. Bai, egia esan, harrituta gaude egon diren erreakzio olatu horrekin, guk beste askotan egin bezala legea betetzea eskatzen ari gera, presoek bizi duten salbuespenezko legedi hori bertan geratu eta legeak dioen bidea presoei egiten uztea eskatzeko beste mobilizazio bat da, eta egia esan harrituta izaten ari den Oiartzunarekin eta gehiago, sarek bere ibilbidean egindako dinamika eta ekimen guztietan parte hartu ere duten asko, zalantzan jarri dutelako mobilizazioaren zergatia, mobilizazioaren helburua eta argi eta garbi esaten dugu orain arte egin bezala, hau ez dela egingo omenaldirik eta ez dela bide hortatik egingo den ezer, baizik eta bizi den salbuespenezko legedia bertan bera geratu eta legedia arrunta aplikatzeko eskaera egiten duen mobilizazio bat dela. Legedia arrunta aipatu duzu, izan ere Unai Paroten kasuan adibidez legedia arrunta ezarriz gero, aspalditik egon barko luke kalean, baina oraintxe bertan zein da bere egoera? Bai, azkenean, kasu konkretu honetan, salbuespenezko legediak ertz ezberdinetatik ere ikutzen dio. Azkenean, kodigo zaharrarekin zegoen zigortuta eta 30 urteko kartzela zigorretik, 7/2003 legedia indarrean jarri zenetik, 30 gehi 10, 40 urteko kartzela zigorra ere ezar dakioke, eta guk esaten duguna da legedi hori ez dela legezkoa eta bertan bera geratu behar dela. Hortik haratago, esan behar da, urte guzti hauetan isolamenduan eta lehen graduan igaro dela, eta gainontzeko presoek egin bezala ezin izan duela gradu progresion ibilbideari ekin, eta gainera hiruordenak beteak dituela eta hiruordenak beteta izan da, kalera ateratzeko dimenekin edo baldintzapikoan edo hirugarren gradutik haratago egon beharko lukela eta ez gaur egun dagoen moduan Leongo kartzelan eta bigarren graduan. Beraz, zuen eskakizunak bete aldera, zera da presoen eskubideak bermatze aldera eta espetxe legedia bete dadin, presioa egiteko mobilizazioa deitu duzue berriro ere gaurko larunbatean. Bai, guk sinistuta gaude kale aktibazioa, jendartearen aktibazioa, elkarrekin kalean egotea garrantzitsua dela. Orain arte egin bezala mobilizazioetan alde askotariko norbanako talde eragileak deitzen ditugu, Arrasaten ere egin bezala, 31 eragile ezberdinek ere parte hartzen dute mobilizazioan, deialdia eginez, eta eskatzen duguna da besterik gabe legea betetzea eta horretarako kale aktibazioa erabiltzen dugu, mobilizazio modu ezberdinak erabiltzen ditugu, eta bide horretan iruditzen dugu eskaera egiten jarraitu behar degula. Gainera, sinistuta gaudelako presoek bizi duten salbuespenezko legedia bertan bera geldituta, elkarbizitzarako izugarrizko pausua izango zela, eta elkarbizitza sano bat izateko beharrezkoa dela salbuespenezko legedi horrek eragiten dituen sufrimendu guztiekin amaitu, eta etorkizuna eraiki ahal izateko, beraz. Jendartearentzako positiboa izango diren pausoak direla badakigu, jendartearen gehiengo zabal batek ere bide horretan jo behar dela eta bide horri ekin behar zaiola argia adierazten du kaleetan 11 bider, eta hori egiten jarraituko dugu salbuespenezko legedi hori indarrean dagoen bitartean eta preso hauen eskubideak urratuta dauden bitartean. Mezu horrekin geldituko gara, Inazio Oyarzabal, zareko bozeramailea, eskerrik asko gurean izategatik. Bai, zuei, eskerrik asko.
Eta bestalde, azke gelditu dira, atzo goizean Lapurdin atxilotu zituzten 4 lagunak Uztailaren 14ko gertakariengatik atxilotu zituzten, Baionako prokuradoreak kasua itxi du, eta beraz ez da atxiloketa gehiagorik izango. Eta bestalde, gai zaldatuta, euskararen erabilera judizializatzeko pausoa eman da aste honetan, kontatu dizuegu baita ere astean zehar, hain zuzen udalaktak euskara hutsean idaztea zilegi den aztertuko du Auzitegi Konstituzionalak, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak igorrita, eta Vox alderdiaren helegite baten ondoren. Euskalgintzako Kontseiluko idazkari nagusia da Paul Bilbao, eta pantailaren beste aldean dugu, eguerdion. Kaixo, eguerdion, ez dugu entzuten, ez dakite arazorik dagoen. Bai, ez entzuten zaitugu, barkatu. Barkatu, Paul, ez daten genuen, azkenean Auzitegi Konstituzionalera igorriko dela udalak euskaraz idaztea zilegi ote den ala ez ebazpen hori, ez? Eta azken finean euskara berriro ere bi konstituzioen artean gelditu dela. Bai, eta zoritzarrez Auzitegi Konstituzionaletik ezin dugu gauza honik espero. Nik uste dute berriz ere botere judizialak hizkuntza politika egiteko saiakera bat egin nahi izan du, ez da lehenengo aldia, azken hilabetetan auzitegi horretako sala beretik ere etorri izan da halako erabakirik, eta horrek erakusten du behin berri esaten ari garena. Ja badira urte batzuk, botere judizialak jokabide berri bati ekin diona, eta nolabaiteko irakurketa berri bat egin nahi duela hizkuntza eskubideen inguruan. Alegia, botere legegileak eta botere beterazlak egiten duena, botere judizialak egiten du. Hizkuntza politika egiten hasi da. Eta noski, hizkuntza politika egite horrek euskaldunon eskubideen aurka egiten du. Aipatzekoa baita ere, Vox alderdi ultraeskuinarraren helegite baten ondoren etorriko auzia dela hau, eta Euskal Herriko udalerri bat bera ere ez dagoela Voxeko hautagairik. Bai, atzo zuzenbideak doktore eta gai honetan aditu denen Igurrutiak hori azpimarratzen zuen, ez? Ea ze zilegitasuna dakan, zinegotzirik ez duen alderdi batek, helegite hori jartzeko. Akaso, ni gehiago kezkatzen hau ez taldea, hendik ez dudala entzun, modu irmoan ez ditut entzun, uemaz aparte, instituzioak gertaera hau salatzen. Iruditzen zait, hau, Euskalduen aurkako eraso berri bat dela, esan bezala, ezer gutxi espero dezakegula konstituzionalaren aldetik, eta gure ustez, honi guztiari modu bateratuan erantzun beharra dago. Hasi behar dugu honezkero, instituzioak, euskalgintzak eta eragileak elkarrekin honi emango dion erantzun ozen bat artikulatzen. Hori galdetuko nizun, egoera guzti honen aurrean zer egin, nola artikulatu zare hori? Bai, bueno, guk ja irudian ikusten ari diren elkarretaratzean, aipatu genuen, batasunerako deia egin genuen. Badakigu esan bezalako bakarrik euskararekin gertatzen ari, katalanarekin gertatzen ari da, alegia Espainiako estatuaren barruan berezkoak diren beste hizkuntzekin ari gertatzen joera hau, justizia, botere judizialak hartu duen jokabide hau, eta horrexegatik irakutsi behar dugu honekin ez dugula bat egiten, alegia euskaldunon aurkako erabakiak direla. Eta gero ikusi beharko dugu nola egin, eta hor, bueno, UEMak ere bere konpromisoa agertu dut, ez dakagun gelako zalantzarik, alaz egingo duela, euskaraz funtzionatzen jarraitzeko. Ezin da onartu. Nik uste dut badela momentua ozen esateko ez gaudela prest halako bidegakeria gehiago onartzeko. Euskarak estatu ofiziala du EAen duela hainbat hamarkada eta gaur egun lasai aski bizi gaitezke gaztelaniaz, lasai aski lan egin daiteke gaztelaniaz, lasai aski bete daiteke dozein funtzio sozial gaztelaniaz, baina euskaraz aldiz ez, eta justu egoera gutxituan dagoen komunitateari esaten zaizki oztopo gehiago. Ja, bada garaia nolabait aski da esateko.
Mezu eta hausnarketa horrekin geldituko gara. Eskerrik asko Paul Bilbao Euskalgintzako Kontseiluko idazkari nagusia gurean izateagatik. Nahi duzuen arte. Eta ekonomia gaiei helduta handizkako merkatuan argindarraren batazbesteko salneurriak beste marka bat hautsiko du ostegun honetan. 198 euro megabat orduko. 35 euroko gehikuntza 2 egunetan duela urtebeteko prezioa laukoiztu eginda horrela. Espainiako gobernuak kotizazio prezioen kontroleza kontsumitzaileen fakturara ez iristeko neurriak onartu ditu dagoeneko, eta aurten gehienez diotenez 2018ko zenbateko berdina ordaintzeko helburua dute neurri horiek, eta bestalde atzo enpresa elektrikoen nuklearrak ixteko mehatxuaren harira, Espainiako gobernuak baieztatu du ez dutela horretarako eskumenik, ez dutela hori horrelakorik nolanahi egiteko aukerarik. Zentral nuklearrak ixteko baimena behar dutela oroitarazi die Teresa Ribera trantsizio ekologikorako ministroak. Eta ekonomia gaiekin jarraituz, autogintzaren sektorean krisia piztu da mikrotxipen eskazia dela eta, baina Gasteizko Mercedes enpresak datorren astean berrekingo dio ekoizpenari. 3 astez izan du geldirik ekoizpena, autogintzako osagaien merkatuan dagoen krisiagatik, esan bezala, mikrotxipen edo erdieroaleen krisiagatik, baina langile batzordeak jakinarazi du asteartean berrekingo diotela lanari. Mikrotxipak Asiatik datoz gehien bat gaur egun, eta horiekiko menpekotasuna du Europar Batasunak. Eta hildo honetan, Europako txip ekosistema sortzearen aldeko apustua egin du Bruselak krisi hori ekiditeko. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako lan sailak, Tubacexeko enpresa batzordeak eta konpainiako zuzendaritzak bilera berria deitu dute ostiralerako. Aldeak kase betetzeko eta gatazka konpontzeko irtenbide bat bilatu nahian, langileen ordezkariek ohar batean jakitera eman dutenez. Asteazken honetan, 3 aldeko bilera egin ondoren jarri dute hitzordu berri hori. Eta hain zuzen, Tubacexeko enpresako lab langile batzordeko 2 kide izango ditugu hemen, Ison Arrates eta Sergio Zabaia, hemen izango ditugu elkarrezketatu nagusi arratsaldeko ordu batetan. Eta bestalde, beste lan gatazka bat ere, ITP-PCB-ko langile batzordea auzitegietara itzuli baita gaur. Enpresak apirilean alde bakarretik erabakitako aldi bakarreko lan erregulazio espedientea epaituko baita. Bi aldeen artean ez zen akordiorik egon eta sindikatuek helegitea jarri zioten. Gainera, enpresaren balizko salmenta dago mahai gainean. Rolls-Royce egungo jabe eta saltzaileak, Bain Capital Inbertsio Funtsa eta Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua hilaren 27 arteko muga ezarri dute operazio hori amaitzeko. Eta gaur ere epaitu dituzte Bizkaiko metaleko 3 grebalari Bilboko auzitegian. 2 urteko espetxe zigorra eskatzen dizkiete langileentzat 2019ko ekainean Bizkaiko metalaren mobilizazioetan parte hartzeagatik, baina gaurkoa ez da azken epaiketa izango. Urriaren 4an beste 2 langile epaituko baitituzte. Hala, grebarako eskubidea kriminalizatu nahi dela salatu du Euskal Gehiengo sindikalak, eta gainera, kriminalizazio hori erabaki politiko baten ondorio dela ohartarazi dute sindikatuek. Eta Kataluniara begira, elkarrizketa mahaiko lehen bileraren ondoren, elkarrizketa mahaian biltzen segitzeko borondatea agertu dute, bai Sánchezek eta bai Aragonesek, hala ere, posizioetan urrun daudela aitortu dute gatazkaren konponbidean. Generalitateak autodeterminazio eskubidea onartzea eta amnistia ematea eskatzen ditu soluzio moduan, baina Espainiako gobernuarentzat bi aldarrikapen horiek onartezinak dira. Negoziaketa prozesuak luze joko du beraz, epe mugarik ezarri gabe, lan egiteko apustua berretsi du Sánchezek. Eta kultur gaiei helduko diegu jarraian, horretarako Irati Agirrazkunagarekin egingo dugu bat, berak emango baitizkigu kultur proposamenak. Eguerdion, Irati, ongi etorria? Kaixo, eguerdion lehi, eskerrik asko. Lehenik eta behin, umorez hasiko dugu, Leioako umore azoka bueltan baita aurten gaurtik hasita gainera.
Bai, hori da, Leioako udalak antolatutako kale artisten azokak bere ateak irekiko ditu edo bete esango, kaleak hartuko ditu berriro 16tik 19 bitarte, iraiaren 16tik 19 bitarte, beraz, gaurtik aurrera dagoeneko ikusgai antzeslanetako batzuk, 39 konpainia izango dira, Leioako kaleak berriro estenatoki bihurtuko dituztenak, eta horietako 22 Euskal Herriko konpainiak dira, Euskal Herriko taldeak. Eta, ikusentzule guztientzako emanaldiak topatuko ditugu, umore izango dugu, musika, dantza, etxontzongiloak, baita ere dantza vertikala eta horrelakoa, azkenean, antzerkia, dantza eta zirku garaikidea izango dira ardatz nagusiak izango genuke. Eta, horrelako antzeslan batzuk komentatzearren gaur gaueko 10etan Ahatik dantza konpainia izango dugu, Leioako udaletxe plazan izeneko ikuskizunarekin. Bihar arratsaldeko 5:30 aurrera daude ikuskizunak gaueko 10:30 arte, eta besteak beste sinbulu kolektiboa dago da, edo baita ere Zanguano teatrokoak, nahiko ezagunak direnak arlo eta eremu hauetan, eta larun batean azpimarratzekoak dira Ika teatroaren tombola, eta baita ere Hortzmuga taldearen lana, bidearen amaieran deitzen da lan hau, eta Alex Antunet eta Gabriel Otina aktore, izugarriek eukingo dute bertan protagonismoa, beraz, gaurtik aurrera animatzen zaituztet umorea azokara joateko, uste astebururako plan polita izan daitekela baita ere. Itzordu guzti horiek gorde ditugu, eta bestalde, Nahontokin proiektuaz ere hitz egingo diguzu. Hori da, Leire, Nahontokin proiektua iraiera arte zabaldu dute, berez proiektua aurreko ekainean jarri zuten martxan, Errenteriako liburutegi zaharreko eraikinean, Gipuzkoan, eta pare bat asteburutan egon zen bertako proiektua, eta esango dugu zentzumen nabaria barne hartzen dituen ikuskizuna martxan, baina orain luzatu egin dute. Deja vu Panpin laborategiaren artefaktu berri hau luzatu egin dute, eta asteburu honetan oraindik baude sarreratze batzuk, adi egon, biharko agortuta daudelako, baina pase bakoitzean oso pertsona gutxi sartzen dira, 5 bat pertsona, horregaitik ordutegi zabala dute, baina sarrerak ere hola amaitzen dira nahiko azkar. Eta, berez, ezoiko esperientzia bat eskaintzen digu hemen Deja vu Panpin laborategiak, zentzumen guztiak esnarazi nolabait eta fokua norberen barrura jartzea da, eta norberen barrura eta ingurura jartzea da helburuetako bat, horretarako gonbita egiten dugu, eta beraz, bisitaria proiektuaren parte bilakatzen da, baina proiektua bisitariaren parte bebai nolabait, ez? Berez, Ainara Gurrutzagak, Deja vu Panpin laborategiko kideak azpimarratzen zuen, pandemiarekin eta musukoarekin, eta gorputzak gehiago gotortu zaizkigula, bezarkatu ezin honekin, defentsa puntu bat ere jarri dizkigula gure zentzumenik, eta orduan eurentzat garrantzitsua zela gorputza, sentsorialak diren paisaia ongen gaitik berri hori zeharkatzea, eta nolabait estimulo horiek ere alik eta presenten egotea gutzika, ez? Pandemiak egia da bertan dirauela, baina aurrera egin behar dugu, eta hemen badaukagu horretarako, eta beste pausu batzuk aurrera, gure buruarekin ere pixka bat, pausu batzuk aurrerago joateko aukera eskaintzen digu Nahontokin proiektu honek Errenterian. Zinez interesgarria Nahontokinen proiektu hori, eta musika arloan ere gomendioak ekarri dizkiguzu, izan ere Mice bakarlariaren kontzertua ere izango da aurki, eta gainera Iparorratza podcastean ere gonbidatu bezala izan da duela gutxi. Hori da, Leire, hori da. Mice edo maiz, miren narbaita gordetzen da izen honen atzean, larun bat honetan, iraian 18 egongo da Aiaraldea Ekintzen faktorian, Laudion, eta berez Napoka hirian ibili zen lehenago, miren narbaita Ander Mujikarekin batera sortu zuen taldean, baina 2017an desegin zen taldea, eta hortik aurrera bere bakarkako ibilbideari ekin dio Mice ez izenarekin, eta 2019an kaleratu zuen bere bigarren bakarkako lana. Eta justo joan den domekan argitaratu zen, publikatu zen Iparorratza podcasta, horrela bilatzen hauze topatuko duzu, miren narbaitari egindako elkarrizketa, horrelako ambiente desberdin batean elkarrizketa egiten dion kazetariak ere, Daniela izeneko universo transmedia handiago baten parte delako, eta orain Aiaraldea Ekintzen faktoria komentatu dugunez, justo zapatu hontan izango da maiz, eta datorren igandean podcast hau txertatuta dagoen Daniela universo honen inguruan ere arituko dira pizka solasean Daniela proiektu honen ekoizleak Aiaraldea Ekintzen faktorian.
Bai, Parorratzaren podcast hori ere, entzun gai, gomendio bezala, eta baita ere irailean ez ezik, uztailerako ere gomendioak ekarri dizkiguzu, Bilbon jaialdiarekin adibidez. Hori da, bai, urrian hasiko da, hori urriaren batetik 10-era Bilbon, justo aste honetan aurkeztu dute jaialdia, humorezko literaturaren eta artearen nazioarteko jaialdia, 12. edizioa du aurtengoa, eta protagonistak besteak beste Flavita Banana izango da, eta bere erakusketa, emakume hau da, Las cosas del queer, Archivos cósmicos, Curbi eta horrelako liburuen egilea, eta gainera 2018an humorearen nazioarteko saria irabazi zuena, beraz, seguro polita izango dela bere erakusketa hau, metroko geltoki batzutan jarriko dutena, eta gero beste batzuk ere egongo dira, Ana Iris Simon edo Elena Sierra, kazetariak eta komunikatzaileak biak filarmonikaretetan egongo dira euren ekarpenak partekatzen, eta, ja bilbao.com orrialden web atarian ikusi ditzakezu esetasun gehiago, baina, pixka ja prestatzen joateko polita izan daiteke, ezta? Gutxienez, udazkenari beste umore batez aurre egiteko. Eta amaitzen joateko antzerkian, ze gomendio? Pare bat gomendio. Alde batetik Donostiako poltsiko antzerki jaialdia, justo, datorren ostiralean, irailaren 24an hasiko dena, urriaren 10 arte, dakizionez, formatu txiki eta ertaineko antzerki ikuskizunak topatu ditzakegu Donostiako poltsiko antzerki jaialdi honetan, Donostiako erdiguneko, eta, hainbat auzotako taberna eta lokaletan, beraz, nolabait esan dezakegu, espazio esteniko tradizionaletara joateko ohitura handirik ez duten ikuslei ere horlako barietate antzerkia hurbiltzea dela helburutako bat, magia egongo da, bakarrizketak egongo dira, umorea, antzerkia pixkat denetarik, eta hori baino pixkat lehenago datorren astelenean dagoeneko hasiera emango diote Aulestin arte drama euskal laborategiari. Datorren astelenetik larun batera, bertan esan da Aulesten egongo dira, arte estenikoetan euskaraz aritzen direnen topaketak, eta antzerki ikastaro ez gain, antzerki emanaldi egongo dira, tailerrak egongo dira, 6 irakasle bertan, astean zehar, Ander Lipuz, antzesle eta zuzendari eta antolatzaile nagusienetakoa, eta berarekin batera, Olatz Gorrotzategi, Patricia Urrutia, Maneskuz, Ruth Gimera, eta Matzalen de Pedro eta Igor de Cuadra izango dira. Eta esan bezala, larun bat horretan, Aulestiko frontoian, arte drama eta utz teatroaren azkenengo produkzio, azkenengo ekoizpena izango dugu ikusgai atzerrian Lurra Garratz. Beraz, horrede, zapatuan plana egiteko aukera. Kultur proposamen zerrenda luze honekin geldituko gara. Mila esker Iratiak Errazkoena gorean izategatik. Eskerrik asko zeuri leire, laizte arte. Eta gaur bueltatuko da Hamaika telebistara musika zuzenean saio mitikoa, ordu aldaketa izango da, aurten ostegunetan emitituko da baita ere, baina gaueko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10 ere. Eta hori esan da, bat egingo dugu Koldo Otamendi, saioko zuzendaria eta aurkezlearekin, eguerdion, ongi etorria. Eguerdion denei. Esan bezala, gaur hasiko da berriro ere denboraldi berria, musika zuzenean saio mitikoaren denboraldi berri hori gogotsu egongo zarete eta egongo dira baita ere ikusleak, eta gainera 150. saioa izango da gaurkoa. Alaxe da, 5. denboraldia bihatzeko dugu, gaur izango da. Esan bezala ordutegi berriarekin gatoz, atxaldeko 8 eta 4 eta gabeko 10 ikusi halko da, Hamaika telebistan eta sare sozialetan, eta esan bezala 150 atal osaio egin ditugu, eta bada zerbait ez. Bai, zoriontziko modukoa, zu eta lantalde guztiari egia esan, baina gaurkoari begira, zeintzuk izango dira protagonistak, izan ere helburua berdina izaten jarraitzen du, eta atalak ere berdinak izaten jarraitzen dute, ezta? Bai, berritio gatoz, sintonia berriarekin gatoz, kareta ere aldatu dugu, itxura ere aldatu dugu, baina helburua berdina, ez, musika talde berriak ezagutaraztea, ez. Eta kasu honetan, Thatchers talde izango da gaurko talde protagonista, Iruñatik datorren talde gaztea da, disko berri bat kaleratu dute, 4 kantukoa, eta disko hori aitzaki, bildu gara beraiekin, Iruña herrian. Eta esan dugu, eta 50. saioa dela, ospatzeko modukoa bada, zerbait prestatu aldo zue?
Bai, biharko festatxo bat antolatu dugu, Donostiako Doka Antzokian, 0B musika saio baten, 150 saio ospatzea baino, zuzeneko musikarekin ospatzea, ez? Eta kasu horretan, bihar Doka Antzokian, Ginger eta Rodeo taldeen kontzertua izango dugu, 11ko lantaldeko taldeak dira, eta horrekin ospatuko ditugu 150 saio hauek. Testu inguru eta talde ezin hobeekin ospatuko da beraz saioaren urte hurren hori etxeko taldeekin eta jende honez inguratuta zorionak lantaldeari eta segi horrela eta eskerrik asko Koldo Otamendi hemen izateagatik. Mi esker, pantailan eta kontzertutan ikusten gara. Horixe. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, esan bezala, Tubacexeko langile batzordeko Ison Arretez eta Sergio Zabai elkarrizketatuko baititugu orain arte. Apa, ni Sabinaz Tok taldeko eta jarraian ikusiko duzuen bideoa Zidasun diskoko Anegauta kantana da. Espero zuen gustuko izatea eta eskerrik asko bizi musika.
Loremore antzerkitaldea gara, Maialen Diaz Urriza eta Mikel Urrozabalza. Eta Oiartzunen gaude, trapuzikinak antzerki lanarako sorkuntza egiten, gerotik sortuak eta udaldutzari esker. Talde nafarra gara, baita Lucia Esker ekoizpen lanean eta Laura Villanueva antzesle bezala. Antzesle izateaz aparte, zuzendari eta autore lana egingo dugu. Gu Oiartzunen gaude, hain zuzen ere garbilekoen inguruko proiektu bat egiten gaudelako, eta sorte handia izan dugu, sorte deitu aldiogu edo borondate eta pustua beste eragile batzuen aldetik, garbilekoen inguruko lanketa bat hasia izan delako. Alaia Gaztelumendik egin du olako mosaiko bat Guaralekoaren inguruan. Gure sorkuntza prozesua horren inguruan joanen da. Hau da, ze gauza gertatzen ziren garbilekoetan, emakumeak elkartzeko leku ez misto bakarretan, erlijiosoak edo espiritualak. Eta gunero legez elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gurean gaurko gonbidatuak dira Ison Erretez eta baita ere Sergio Zabaia eguerdion Labet sindikatuko Tubacex enpresako langile batzordeko kideak dira eta hilabete guzti hauetan izandako grebaren inguruan hitz egiteko etorri dira ongi etorriak. Eskerrik asko. Gaur 215. eguna da greban. Hemezortzi, barkatu. 218. eguna greban. Lehenik eta behin, zer moduz daude langileak, zein da aldartea? Ona, azkenean greba luzea izaten ari da, baina egia da uda pasata indar berrituak etorri garela, mobilizazioen egutegia berriro hasi dugula, eta esan dugun bezala luzea da, baina jendea animoso dago eta borrokarako prest dago. Bai, gaur bertan ikusi da horren isla da, ezta? Begi guztiak daude jarrita Legebiltzarrean, baina Tubacexeko langileek martxa bat antolatu duzue Laudiotik Gasteizera. Bai, hori da, azkenean hor presentzia bai eduki nahi genuen, sozietate guztiari esateko oraindikan hor gaudela, gure gatazka oraindikan konpondu gabe dagoela, eta jendea ahaztu ez desan, ez? Izan ere, zein da oraintxe bertan, zein da langileen egoera? Momentuz greban jarraitzen dugu, kaleratuen zerrendako langileria altan dago, enpresak ordaintzen dio soldata, baina greban gaudenez greban jarraitzen dugu eta ez gara lanera sartzen ari. Azken negoziazioa izan zenuten zuzendaritzarekin, erteen inguruan, baina azkenean akordiorik gabe amaitu zen. Zergaitik da hain zaila? Guk langileen ikuspuntutik ikusten genuen momentu aproposa zala, azkenean erte horren inguruan hitz egiten genuenean konponbide bat gauzatzeko edo bilatzeko gatazkari, ereak sortutako gatazkari. Orduan guk berme batzuk eskatzen genituen, enplegu berme batzuk, eta enpresak esun horretan sartu nahi, enpresak oraindik segitzen du kaleratzen intentzioekin, eta horri ez bada gure lan baldintzen murrizketarekin, eta orduan hor geratu zen akordiorik gabe. Paradigmatikoa da Tubacexen kasua, ezta? 200 egun baino gehiago daramatzazue greban, negoziatzeko prest zaudete, zuzendaritzarekin bilerak egiten ari zarete, auzitegiak gainera arrazoia eman dizue, baina oraindik ere oztopoak. Bai, zuzendaritza jartzen dituen oztopo guztiek gauza bati erantzuten diote, ez? Azkenean euren desioa, euren nahia edo euren helburua kaleratzeak egotea da. Horren aurka dago gure jarrera, ez? Guke hotxailetik gaude kalean, esan ez dugula onartzen, ez dira bidezkoa beraiek eserriteko ere hori ez dago justifikatuta eta holan esan dute epaile batzuk ere, eta orduan hor dago gakua, ez? Guk atea ginen esan bezala 11ean horri aurka egitera eta hortze gaude, tinko. Izan ere, zuk defendatzen duzuena da krisia koiunturala dela. Eta hoain, badirudienean pandemiaren arazoak eta holan gainditzen ari garela sozietate moduan,
ikusten ari dugun moduan, bebai enpresak eta merkatuak gora egin du, eta guk esaten genuena. Hau konpondu alzan neurri denboralekin, beste enpresa eta beste autonomo askok konpondu duten bezala, baina enpresak aprobatzetan nahizun egoera hori bere nahiak gauzatzeko, hor sartu zigun erea, berak bere nahi nagusia restrukturazioa dela mai gainean jarriz, eta horretan sortu zan gatazka eta horretan gaude, eta ematuta hori buelta emateko ez. Bai, izan ere azken aldean, batetik eta bestetik instituzioetatik entzuten ari garen mezuak horiek dira, ez? Ekonomia berreskuratzen ari dela, eta horrelakoak ere esaten ari dira. Hori hasieratik planteatu izan dizkiogune neurri guztiak izan dira denboraldi baterako, ez? Ikusi arte pandemiak utzitako arazoak edo ekonomi krisiak zelan aurrera egiten zuen ikusi arte, eta denborak arrazoia eman digu. Azkenean guk esaten genuen, denboraldi baterako neurriak hartuta ikusi arte segertatzen zen merkatuarekin eta ekonomiarekin gai ginela honi aurre egiteko, eta denborak horrela erakutsi digu. Gorenean jarritako elegite hori izaten ari da esi nagusietako bat oraintze bertan, ez horren esperoan. Komunikabidek duela gutxi kaleratu zuten informazio bat, esan ez zuzendaritza prest legokeela elegitea hori atzera botatzeko bere baldintza propioerekin, hori bai, enpresa batzordearekin hori hitz egin alda? Azkenean komunikazio erabidetan edo holan isladatzen ari dena ez da, benetan gertatzen dena mai gainean, ez? Elegite horrekin edo rekurtso horrekin enpresak agerian uzten duena da bere nahia, ez? Azkeneko nahia, eta azkeneko nahia esan bezala da kaleratzak egotia, eta horren truke jartzen diguna mai gainean batzutan eta holan desoslaio, ez? Jartzen digu, guke sartzen bagera gure lan balditzen murrizketen negoziaketa horretan, beraiek negoziaketa hitz egiten dute, guk esaten dugu hori mehatxu bat dela, prez egongo liratekela azkenean kaleratze horien murrizketei edo minimizatzera. Orduan guk ezin gara sartu olako mehatxuan, ez dakit euskeraz, olako txantaian, eta horretan gaude. Aurreko urteko urrian esan genuen ez genituela onartuko, ez murrizketarik, ez kaleratzerik. Eta azken batean agerian uzten ari dira, jarri nahi gaituztela berriro lehenengo puntu horretan edo irteera horretan. Eta egoera ez da aldatu. Eta aldatu baldin bada, gure onerako izan da, bitartean bi sententzia ditugulako gure alde. Hilabete guzti hauetan negoziazioak egon dira, baina zuzendaritzaren aldetik ez da aurrera pausorik eman, edo bintzat bere horretan jarraitzen dute, bere jarrera horrekin. Zein uste duzu dela erabiltzen ari den estrategia? Aspaldianik erabiltzen ari den estrategia da, guk azkenean grebalarien nekatzia, greba batek sortzen dituen arazo ekonomiko ez baliotuta, azkenean guk grebaren apostu hau ustea eta beste neurri batzuk hartzea, eta nik uste eta azkeneko hilabetetan hori da beraien estrategia, ez? Baina guk badirudi oraindik indarra daukagula, jendea benetan pentsatzen duelako, hau ez delako bakarrik borroka bat, oain sortu du segun egoerari aurre egiteko, jendea barrenatuta daukala, hau dela gatazka bat, klasen arteko gatazka bat, eta horri aurre egin behar zaiola. Izan ere, 200 egun baino gehiago greban, 7 hilabete baino gehiago baita ere, esportzu ekonomiko handia da eta mentala ere bai, beraz horren atzean erabaki irmoak egongo dira eta baita ere konbentzimendu bat. Bai, hori da, eskenean, hasi ginen moduan, ez geneukan noraino ailegatu alzan historia hau, ikuspuntu bat, baina, gero jendea joan gara pixkat gure burua indartzen, esan ez hostiaz, guk egiten ari gehan borroka, ez da guretzako bakarrez, ez da eskualde batentzako, da langile klasearentzako borroka bat, eta hori indartu gaitu eta jarraitzeko indarra ematen digu, ez?
Zein da 7 hilabete hauetako grebaren bataz bestekoa edo balorazioa? Lanpostu horiek hutsik daude? Bai, bai egia da 10 bat langile sartu direla lan egitera, eta egia da badakigula greban daudenen lanpostuak betetzen ari direla, hori guretzat ilegala da, eta neurriak hartzen ari gara horri aurre egiteko. Bitartean, esan dugu krisi konjunturala, enpresak ez du ala pentsatzen eta horregaitik kaleratzen aldekoa da. Baina Tubacexeko zuzendaritzak esan bezala galerak argudiatu dituela, baina zuek datuak plazaratu dituzue horren aurka eginez, esanez irabaziak eta erakundeen laguntzak dituela, eta azken aldian ere zuzendaritzako kideek ordaintzariak igo dituztela datu horiek kaleratu dira. Egia da komunikabideetan eta prentsan eta etzaiola eman, albiste horrek duen garrantzi nahikoa. Eta kuriosoa da, zelan esaten duten behar dituztela konponbide strukturalak edo aldaketa strukturalak, eta euren soldatak, kontseiluaren soldatak eta ordainsariak igotzen dituzten. Gureak jaitsi nahi duten bitartean. Azkenean, esan dugun bezala, bagaude klasen arteko borroka batian, beraien ikuspuntutik guk beko mai batean gaude, eta gure lan baldintzen murrizketen edo aldaketekin beraiek daukatela eskubidea horretan sartzeko, eskua sartzea, eta azkenean, Beraz, galerarik ez badu enpresak eta horren kontrakoa gertatzen ari baldin bada, zein uste duzue dela erroan dagoen interesa kaleratze horiek gauzatzeko? Errestrukturazio potente bat, azkenean aprobetxatu nahi dute, baina ez bakarrik Tubacexekoa, gure ez dakit nola esan, gure lan gatazkak oihartzun handia izaten ari da, baina azkenean aprobetxatu nahi dute enpresari guztiek eta enpresa guztiak aprobetxatu nahi dute egoera hau, euren interesak edo euren gauzatzeko, errestrukturazioak, gure baldintzen murrizketak, eta badakigu honek zer dakarren, azkenean prekarizazioa eraman nahi gaituzte, eta hori da euren helburua. Eta gaitzeko bakarrikan, zer datorren lan prekarizazioaren ondoren, ez? Badago sozietatearen prekarizazio bat, ez? Azkenean danak mugitzen gara sozietate guztia gurpil batean, eta gurpil hori gelditzen denean, eta soldatak ez direlako nahikoak, eta zuk ez baduzu gaitasuna erosketak egiteko, eta zure alboan bizi direla, edo zure dirutaz hornitzen direnak bere bizitzak antolatzeko, horiek gelditzen dira, ez? Aipatu duzue, Tubacexeko kasua nahiko mediatikoa izaten ari dela, erakusgarria baita ere, baina beste erangatazka batzuk oraindik ere irekita daudela, bai aiaraldean eta bai Euskal Herri osoan, hor dago gaur adibidez ITP aereoren baita ere mehatxagintzako epaiketa hori, beraz irakusgarria da, gertatzen ari dena. Bai, badiruduri birpiztu garela, langile moduan birpiztu garela, jasotzen ari gara eraso potente bat, holan ikusten ari gara, eta horri aurka egitea erabaki dugu. Hau izan daiteke hasiera bat, bai gu bezalako enpresa asko egoera berdinean daudela, eta guk esaten duguna da, hau hasiera bat baino ez dela, langile klaseak nahiko esan behar duela, eta hau baldin bada hasteko modua edo gu izan bagara, gu ITP eta orain gatazka batzuetan sartuta egon diren guzti horiek izan baldin bagara, langile klasearen borroka edo bultzatzen ari garena, posten gara, hori horrela izatea, baina hau bakarrik hasiera baino ez dela esan nahi dugu. Oraindik asko geratzen zaigula egiteko. Baina, aipatzekoa geroz eta gizarte individualistago batean ageri diren babesak, ez bakarrik zuen lan gatazkari dagokionean, beste lan gatazkari batzuei ere zuek eman diezue babesa, eta sare moduko bat ere egiten ari da langileen artean.
Bai, hola da, lehen esan bezala, hau bada eskaintzen diguten etorkizuna, ados ez bagaude, aurre egin behar diogu, eta badakigu erakunde askoetatik, hau da eskaintzen ari zaiguna langile klaseari, eta orduan, antolatu behar gara, hausnartu eta ekin. Epatzekoa baita ere, langatazka honetan ertzaintzak izan duen esku hartzea? Bai, protagonistak bihurtu dira, bai, gatazka honetan. Jipoi pila bat jaso ditugu, guk egin behar ditugun lanak grebaleri moduan eta pikete informatibo moduan zapuzten saiatu dira, intimidazioa erabiliz, eta, esan beharrekoa da, guk atzera ez dugula egin, beraiek aurrera jo dute, eta guk pausu bat ere esatzera, eta aurre egin diegu, bai. Oraindik ere jarraitzen dute, mehatxue, presioek, baina, ni galdera bat botatzen eta irera, eta galdera da, nondik dator langileak jipoitzera bidaltzen dituzten hauen dirua, edo zeinek ordaintzen ditu ekintza guzti horiek. Mezu bat helarazi nahi duzu. Bai. Kutxa solidarioa baita ere jarri duzue martxan, esan dugu lehen jaso duzuen babes guzti horren muina izango liratekena, edo behintzat laguntza handia ere badena, zenolako garrantzia du? Guretzako izan da oso garrantzitsua, eta uste dugu dela gure adinetako pertsonek ohituta ez geunden gauza bat, ez? Azkenean da langileen artean sortutako erraminta bat zure laguna, zure kidea laguntzeko, ez? Gure adina daukagun pertsonak azkenean gaude ohituta edo ohitu gaituzte, ez? Instituzioetik jasotzera dirua, edo laguntza behar badugu hor daudela sindikatuak, instituzioak, ez dakiz ere. Baina, nik uste dugu, hau oso erramenta potentia dela, ez soilik laguntzen gaituelako pairatzen grebak sortutako arazo ekonomikoak beste gauza asko gatik, ez. Bai, izan ere lehen komentatu dugu, greba egiteak esportzu ekonomiko handia eskatzen duela, familia asko daudelak Inkalarrian oraintxe bertan, baina greba bere horretan jarraitzen duela tinko. Datozen astetara begira, nola horre ikusten duzue egoera? Greba egiten jarraituko duzue, noiz arte, gorenaren ebazpenara itxaron beharko duzue? Bakarrik dakiguna da, Otsailak 11an hasi ginela borroka honetan, ez genuelako onartzen momentu horretan hartu behar ziren neurri estruktural, enpresak proposatzen neurri estruktural horiek ezin genituela onartu, eta neurri horiek oraindik mahai gainean daude, ez? Badago murrizketaren, gure lan baldintzen murrizketaren intentzio bat, eta baita ere dago kaleratzearen intentzioa, orduan. Greba hor mantenduko da, arazoiei konponbidea lortu arte, ez? Noin dagoen bukaera, ez dakigu, ez? Baina guk borrokatu behar genuela erabaki genuen orduan, eta horretan jarraitzen dugu. Bihar berriro bilduko zarete Jaurlaritzarekin eraberean, ez? Bai, zabaldu da prozesu bat, non hitz egiteko bi alden artean, eta hor dago. Eta gorenaren ebazpenaren zain, ez dakigula noiz iritsi daitekeen, ez da, azken finean? Ez. Baina, esan behar da azkenean, ebazpen hori zelan atera, ez? Guk esan dugu arrautz guztiak, ez dakit, zesta ez dakit euskera zelan esaten da. Otar berdian jarri, ez? Azkenean, guk egin behar duguna. Guk langileak gara, eta guk egin behar duguna, arazoari aurre egitea, ez? Eta horretan gaude. Bestea dira konsekuentziak. Badaude sindikatuak non elegite bat jarri zioten ereari, irabazi egin diogu, oain enpresak aurrera jarraitzeko nahia azalarazi digu, eta hor egongo da, baina gurea da bestea. Ixon Arretez eta Sergio Zabaia, Tubatexeko langile batzordeko kideak, LAB sindikatuko kideak, eskerrik asko gurean izateagatik, animo asko, eta kartutik jarraituko dugu zuen prozesua, eta horrekin lotuta gaurko Tubatexeko manifestazioaren inguruko pieza ikusiko dugu. Tubatex, salda bezagun!
Eusko Legebiltzarreko osoko bilkurarekin bat eginez, Tubacexeko langileek kotxe karabana egin dute Gasteizera, goizeko 9:00 Laudioko lantegitik abiatuta. Tubacexeko enpresa batzordea enpresarekin bildu zen atzo eta bihar beste bilera bat egiteko deia egin zuten, aldeak asebetetzeko eta gatazka konpontzeko irtenbide bat bilatzeko. Langileen ordezkariek zuzendaritzari eskatu diote uko egin diezaiola auzitegi gorenean aurkeztutako helegitari. Izan ere EAEko auzitegi nagusiak 129 lanpostu deuseztatu zituen eta Tubacexek kaltetuak berriro onartu behar izan zituen. Gainera 2024 arte enpleguari eusteko konpromisoa eskatu du, grebari amaiera emateko. Eta Laudioko eta Amurrioko lantegiei etorkizuneko bideragarritasuna emango dien irtenbide bat negoziatu, adostu eta sinatza onartzen badu bakarrik egingo dio uko enpresak helegite horri. Zuzendaritzak mahai gainean jarri zuen aldi baterako enplegu erregulazioa aplikatzen bitartean langileek oporren 100% sortzea. Enpresak urte amaierara arte plantatzen duen lan erregulazioko espedientaren negoziazio epea akordiore gabe amaitu zen joan den astean. Konpainiak greba bertan behera uztea eskatu du, eta komitearen gaineko presio hori areagotu egiten da grebak jarraitu ala ez bozkatzeko batzar bat proposatzeko hasitako sinadura bilketarekin. Sustatzaileek langileen 133% babesa behar dute, oraindik ez zeukatelako. Bilera Jaurlaritzak bultzatu zuen Gasteizen eta Elena Perez lan eta gizarte segurantzako sailburu ordeak parte hartu zuen, gatazkaren benetako egoera ezagutzeko. Grebalaria Gasteizera joan dira berriro gaur Legebiltzarrera politika orokorrari buruzko eztabaida egiten den lekura. Laudioko lantegitik irten dira eta kotxe karabana batean egin dute Arabako hiriburuerainoko ibilbidea. Kaixo lagunok, Ike Eragina naz, lotura taldeko abeslaria eta gure lehen diskoko zaunka kantua aurkeztu nahi dizuet, jarraian bideoklipa ikusiko zue. Eta bai hori, bai euskal musika talde hainbat eta hainbaten musika, bizi musikara saioan gozatu dezakezue Amaike Telebistan. Eskerrik asko!
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira alde batetik Maialen Ferreira, berria, gonbidatu berria, eskerrik asko gure luzapenari erantzutagatik. Eskerrik asko zuei. Eta baita ere Carlos Rene, eguerdion. Eguerdion. Ongi etorriak biak, mai inguru honetara, eta lehenik eta behin, begiak jarriko ditugu larun batean zarek antolatu duen mobilizazio horretan, izan ere hainbat erreakzio izan dira, aste guztian zehar, oraindik ere soka luzea ekartzen ari den gaia da, eta, ez dakit horrelako erreakzioak gizarte demokratiko batean nola ikusten dituzue? Nire ustez, niretzako gai honekin badago polemika artifizial bat, hau da, nik ustute aspaldiko partez Euskal Jendarteak garbi adierazi du presoen eskubideak errespetatu behar direla, eta ere gehiago bide horria markatuta dago ere bai euskal presoekin lehenengo eta behin salbuespen legedia amaitzeko, eta gero bamerdien pausuak alik eta azkarren Euskal Herrian egoteko eta kalean egoteko. Eta hortaz, nik uste dute polemika guztia datozela modu artifizialean gure jendartearen aldarrikepen edo nahi hori ekiditzeko edo pizkat oztopatzeko. Eta hor esango nuke, eskumatik edo eskuma espainoletik espero dezagunez, olako eragileetatik olako polemikak sortzea, eta hori inkluso ulertu dezaket, baina nire ustez kezkagarrina dela Euskal instituzioetatik ere bai nolari diren erabiltzen olako gai garrantzitsu bat jorratu beharrean eta pausoak eman beharrean hor oztopatzeko eta inkluso erabiltzen askotan errekurtso publikoak edo adibidez memoriaren kasuan bestelako relato bat egiteko. Hau da, nik uste dute sarek edo herritarrek egiten dutela ekimen bat, eskubide horiek bermatzeko, eta beste alderdi batzuetatik, eta aipatu behar da hor zuzenan EAJ, erabiltzen da ere bai diru publikoa, memoriaren kasuan, bestelako relato bat egiteko, edo lortzen edo kalean ez dagoen kontu bat ere bai, beste modu batean lortzeko batez relatoarekin. Nik uste dut arazoa dela, Carlosek esan dauen moduan, eurek adirazi dutela ez dela omenaldi bat, dela martxa bat, eta gainera martxa horretan kolektibo desberdinak parte hartzen dute, da sindikatuak, kirolariak, artistak, feministak, eta bai LGTBI eta kolektiboak partu hartu behar dau. Orduan, uste dut, ez dauela informazioa, eman den informazioa oso manipulauta egon da. Eta hori arazo handia da, eta uste dut, hemen biktimak, eroetanen biktimak, txarto aldabe ikusi alako martxak, pentsetan da beldako, preso honetarako omenaldi bat dalako. Baina ez da hori, ezuk esan dozun moduan, da salbuespen legedia salatzeko eta presoen zelandazen salatzeko, orduan, hori, ez da. Bai, izan ere, behin eta berriro errepikatu dute Zareharri mugimendutik zeintzuk diren larun bateko mobilizazio horrien helburuak, izan ere, gaur bertan izan dugu baita ere Inazio Oiarzabal, Zareko bozeramailea hemen Ameka Telebistako magazinean, eta hauxe da esandakoa. Bai, egia esan, harrituta gaude egon diren erreakzio olatu horrekin, guk beste askotan egin bezala, legea betetzea eskatzen ari gera, presoek bizi duten salbuespenezko legedi hori bertan geratu eta legeak dioen bidea presoei egiten uztea eskatzeko beste mobilizazio bat da, eta egia esan, harrituta izaten ari den Oiartzunarekin eta gehiago, Sarek bere ibilbidean egindako dinamika eta ekimen guztietan parte hartu ere duten asko, zalantzan jarri dutelako mobilizazioaren zergatia, mobilizazioaren helburua, eta argi eta garbi esaten dugu orain arte egin bezala, hau ez dela egingo omenaldirik, eta ez dela bide hortatik egingo den ezer, baizik eta bizi den salbuespenezko legedia bertan bera geratu eta legedia arrunta aplikatzeko eskaera egiten duen mobilizazio bat dela.
Hortxe, Inazio Oiarzabalen hitzak izan ere, berak komentatu duena aipatu duzu ez zuek ere, ez dela lehenengo aldia ez da ere horrelako mobilizazio bat egiten denak, gauza bera eskatzeko, ez azken finean euskal presoei legea aplikatzeko, legedia arrunta aplikatzeko, eta Unai Paroten kasuan adibidez legedia arrunta aplikatuz gero kalean egon barko litzatekela duela hainbat urte ez da, beraz legean oinarritutako eskariak direla eta ez dela inolako bestelako interesik edo ez dakite. Azken finean horrelako eztabaidek zer bilatzen dute? Nire ustez pizkat lehen esan dudana, nire ustez euskal jendartea asko aurretik doala, aspaldia ez bakarrik legea aplikatzean, nik uste eskatzen dela bide horri bat, ahalik eta laizter, egon diren konflikto politikoaren ondorioz dauden presoien egoera, konpontzeko eta ez bakarrik legedia aplikatzen. Nik uste dela pausoak ematea, lehen esan dudana, Euskal Herrian egoteko eta aldenean legearekin edo sortuko diren beste lege berriekin kalean egoteko eta bizitza publikoa modu normal batean egitea. Eta hortaz, erantzun behar horretara, dela behar bat daukaguna Euskal Herrian, jarri beharrean bide hori martxan, gaude berriro polemika batean sartuta niretzako erabat artifiziala dena. Baita gainera saiatu dira debekatzen martxa hori eta gainera ezin izan dute, ez da beharrezko permiso bat eskatzia, baizik eta komunikazio batekin nahikoa zen. Eta arrasaten izan bida, ze arrasateko preso bakarra da, eta orduan ulertzen dut, arrasatekoen nazo, eta orduan ulertzen dut bertan itxia, eta zuk esan duzu. Artifiziala baina egia da larun batean bertan Vox alderdia bertan izango dela, Santiago Abascal bertan izango dela, eta zer aurreikusi daiteke, zen nolako erantzuna? Nik uste dute, kasu horretan, nik espero nuen muturo eskuinatik eta eskuin espainoletik holako erantzunak egotea, eta hor erosoa daude, eta uste dute hori dela euren jokua. Egia esan ere bai, guztiak gure jendartea dagoela beste fase batean. Eta hortaz nire kezka nagusia da hori nola egun ardura politikoa dutenak sartzea joko horretan. Egin beharrean, benetan proposamen bat serioa pausuak emateko egotea oraindik retrovisoarekin begiratzen atzera eta joku mediatiko egiten eskuma espainolari. Eta niretzako hori da kezkagarriena. Batzutan hori sartzea joku horretan pausuak emon beharren, eta benetan jendartek eskatzen duena da konpontzea arazoa eta pausuak aurrera begiratzea eta ez atzera. Gainera, nire galdera da zertarako etortzen diez arrasatera. Azkenengo hauteskundetan, biratu dut, eta 78 pertsona boto lortu zuen Vox arrasaten. Orduan, 78 horrek euren botua eman dutzie. Baina, arrasateko jendia benetan Voxen sinisten dau, benetan beren alde dau jendia, zetarako datorra Abascal. Eta, jarri dute manifestazio antifascista bat, 11 erditan, zabatuan bertan, bastakit jendia horren kontra manifestatzeko, ni ustez aproposa da, jendia kalera irtetzia, baina zuk esan dasun moduan, igual euren jokuan sartzia da, eta hori kezkagarria da, ze hori da nahi dutena. Agian argazki bat bilatzen ari dira, eta jokoan sartzea arriskuak ekar ditzake. Nik bereztiko nuke, nik uste talde batetik herritarrek eta batez ere pertsona antifasistek erantzun behar dute eta kalean egon behar dira, eta nik uste dute zentzu horretan fasismotik datorre denean, noiz eta izan provokazio bat, baina datorrenean horrelako manifestazio kalean, ez dago txartere bai egotea bestelako adierazpen bat ere kalean, eta jendeak erakustea, ez gaudela preso hartzeko olako diskurtsoak bentsate kasu horretan arrasateko herrian, hori alde batetik, baina lehen esan nuena zijoan gehiago gure herrian ardura politikoak
dituzten alderdiei begira. Ze uste dut ere bai, beste modu batean daudela joku horretan sartuta. Ez igual justo gai honekin, baina, bueno, ostialean bertan dago ere omenaldi bat, Monrealetik atera antolatuta, eta uste dut dela beste modu batean, igual ez da manifestazio bat herrian bertan, bosek egiten duen moduan, baina, bueno, bada beste modu batean erabilita diru publikoa eta gure instituzioak, beste errelato bat eraikitzeko oso interesatua edo de parte behintzat. Eta bai egizia da egunero kongresuan eta komunikabideetan ikusten dugula diskurtso, Voxen eta Baskalien diskurtso arrazistak, homofoboak, eta uste dugu gure gizarte aurreratua dela, baina ez, oraindik asko falta da, eta oraindik Euskal Herrian eta Espainia mailan arrazismoa dau, gure kaletan, homofobia dau, eta holako diskurtsoek txarrago jartzen dabe egoera. Bai, kezkagarria baita ere, bihar antolatutako manifestazio hori, esan duzu beste errelato bat eraikitze aldera, paroten biktimak omenduko dituzte, baina pentsatzen duten erroa da sarek omenaldi bat egingo duelako, ez? Badirudi espetxe eskumena etortzear dela, bergizarteatzeari buruz hitz egiten da, presoen eskubidei buruz ere hitz egiten da, baina gero antolatzen denean presoen aldeko martxa bat, horrelako erantzun bat edo diskurtsoak ere entzutea, kezkagarria da, ez, bizigaren garaiotan. Bai, eta berriro esan behar dudana da, sare bada mugimendu herritar bat, eta uste dut hor, egon da zara edo ez, batekin alduzu aldarik baino horrekin, nire ustez gehiengo batek bat egiten du, eta horrela argi geratzen da urtero egiten diren mobilizazioetan eta horretan, baina instituzio batetik, diru publiko batekin, saiatzea bestelako errelato bat eraikitzen, zuk esan duzuna, gainera joku horretan, ez? Osea, erantzuteko erabiltzen dugu memorialaren elementua eta egiten dugu omenaldia biktimei eta aldi beran zaude alderatzen eskubien aldeko martxa bat, narazten olako gauza ere garrantzitsu batekin dela nola herri honetan eraikitzen dugu guztien artean errelato bat, benetan gainditzeko egon den konflikto armatua. Eta uste dut hori oso kontrajarria da eta batez ere egiten denean diru publikoarekin eta instituzioetatik. Bai, arazoa da hori, zuk esan duzun relatoa errepikatzean eta gobernutik datorrenian, ero partido politikoetik datorrenian, jentiak sinesten dauela, ez? Kaleko jentiak, zuk esaten dozan nuen, ze gertauzan Euskal Herrian, gehienak gauza bat uste dute, eta ez daben nahi beste partia entzun eta ez jakin, eta hori gertatzen da, eta hori uste dut arazoa dala, bestian ideia eta bestian egisa, ezagutu inbierda. Badirudi atzera pausoak ematen ari direla, bidean aurrera egin beharrean gai honetan, baina ikusiko dugu zer gertatzen den larun batean eta diegongo gara, herri jarraituko dugu horretara. Beste gai bati helduko diegu jarraian, eta hori ere kezkagarria Euskararen egoera Euskal Herrian, ez bakarrik Ipar Euskal Herrian, ikusi genuen molak lege horrekin, nola Euskararen erabilera ikastoletan mugatu ala ez mugatu, beraien mehatxupean hasi dutela ikasturtea, baina orain hegoaldean udalen legea ere auzitegi konstituzionalera helduko dela, udalaktak euskaraz idaztea zilegi denala ez ebatziko du konstituzionalak? Niretzako hor irakaspen bat atera barko genuke, hau da, herri honetan esfortzu handiak egin dira azken hamarkadetan Euskaren aldeko esfortzuak, batez izan direla herri ekimenetatik egin diren esfortzuak edo modu herritarrean antolatuta eta hor kokatu alditu ikastolen mugimenduan, Euskal Eskola Publikaren aldeko mugimendua, inkluso unibertsitateetan egin diren esfortzuak benetan Euskal izateko, korrika moduko ekimenak edo AEK bera, baina Euskararen biziraupena bermatzeko horiek badugu bere muga. Eta buru jabetza gabe, hau da, estatu bateko egitura barik,
nekez euskara nekez egingo du aurrera, hor dago la muga, eta hor, igualde bada, salatu behar da, nola ez, gertatu den Ipar Euskal Herrian eta hegoaldean, baina baita ere jakitea agian hor dagoela muga bat, eta edo lortzen du esparruetan edo buru jabetzan pausuak ematen ditugu eta berez estatuko egiturak irekitzen dira Euskal Herrian, euskara edo gure hizkuntza blindatzeko edo bestela egongo gara horrela etengabe. Bai, euskara hizkuntza ofiziala da, eta hortaz instituzioetan erabili eta jakin beharko litzateke. Ni kazetarian naz, ni gazteleraz da itxen dut, hitz egin, nire familisakin, nire Extremadurakoak die, nire kuadria, bai, dana gazteleraz. Eta orduan niretako erronka bat da, hona etortzia eta euskaraz hitz egitea. Eta saia da, niretzako, eta ni moduko neska eta mutil asko da Euskal Herrixan, baina garrantzi asko dauko. Eta ni, adibidez, prentxaurreko batera faten nazen bakoitzian, agintariek, politikoek, hasten die beti euskaraz hitz egiten, 4 lerro euskaraz irakurtzen dut, eta gainera batzutan txarto irakurtzen da bez, eta gero gaztelera pasatzen die. Eta eurek die niretako, ejemplu zehatzena, ez? Eurek aldabe gehiagoin, euskaraz ikasi, euskaraz mintzatu, euskaraz adierazi euren politikak, eta ez da bezin. Orduan, guk, herritarrok hori ikustian, ni ez nazela euskaraz jaio, ikusten duten bakoitzian, apena asko sentitzen dut, ez? Esaten dut, gustoko litzateke gehiago ikastia eta gehiago itxia, baina eurek ez da bezitzen, orduan, saia da. Bai, norbanakotik eta adibideak diren instituzioen agintarietatik hasi behar da euskara erabilera hori orokortua izatea, ezta? Konstituzionalera doa, esan dugu udal-lege hori, zer dio konstituzioak oreka bat izan behar dutela bai gaztelaniak, bai euskarak, ez da oksimoron bat edo kontraesan bat orain konstituzionalera joatea gutxitua den hizkuntza bat erabiltzea gatik. Gainera, oreka bat behar dela gaur egun erabat desorakatua dela euskaren erabilpena gure herrian, ale gehiago, egin barko zen lege bat bermatzeko benetan euskara erabili aldela egunerokotasunean, eta guztiok ezagutzen dugu, euskaldunok ezagutzen dugu, bizitza euskaraz ezinezkoa dela, eta hemen printzipioz ofizialtasun hori dago eta egon barko zen bermatuta, eta ez dago, imagina dezakegu bestelako herrialdetan duen ofizialaz den edo bestelako esparruetan. Eta niretzako, hori, esan dudan, norbanako guk egin aldugu esfortzu bat, eta zuk esan duzu, ez? Inkluso jatorri alitzeko pertsonak egin aldugu esfortzu bat ikasteko euskara eta erabiltzeko, baina gero ez badago egitura bat instituzionala, hori bermatzen duena edo bultzatzen duena, biliko gara beti esfortzu bat egiten, baina oso zaila izango da benetan normalizatzea euskararen erabilpena eta izatea tresna bat gaur egun 2008an edo mende honetako tresna bat mundu akademikoan, zuk esan dizu kazetaritzan, baina administrazioan ez da erabiltzen, txosten teknikoak egiterakoan ere ez da erabiltzen, eta mundu akademikoan da nahiko arraroa bai topatzea olako erabiltzea euskara mundu akademikoan, eta hori kezkagarria da. Uste dut problema dela eskakintasuna. Jendeak ez dago ezagutzen eta ez dago, ez dut erabiliko. Eta ikasterako orduan, berdina, erderaz, ero gazteleraz, albadotik ikasi, igual hobe, nota hobiagoak aterako ditut eta errazagoa izango da niretzako. Baina, uste dut, erabakia, euskaraz dana itxiko erabakiat, ausarta da, eta ez bakarrik euskara, lengua minoritario guztixan dako, adibidez, Mexikon egon naz, 2 urte bizitzen. Eta hango jendiak, lengua nahuatl hitz egiten da bena, edo lengua indigenak erabiltzen da benak, niretako ziren super ausartak. Osea, inork ez zekien zer esaten zaben, baina, euren familia da, euren herrialdia da,
Eta hori nahi dabe jentia jakitzia, ez, eta segatxik guk ez. Ni fanitzen, badibidez, egonaz Italian bizitza eta italianos ikasi behar nauen, ze bestela ezin nauen ikasi, eta ezin nauen hitz egin. Eta hori segatxik hemen, Euskal Herrian bizina zela, ez dut euskara erabiltzen. Eta ni espion aurrean jarri naz, eta hori berbera esan dion nire buruari. Eta segatxik ez, igual gaur da, 27 urte ditut, igual gaur da euskaraz egiteko eguna. Bai, gako garrantzitsua eman duzu, uste dut hainbatek pentsatzen duena islatu duzula eta gai honekin amaitzeko bakarrik komentatzea xehetasun bat nola heldu da udal legea konstituzionalera Voxen helegite batengatik berriro ere. Gaia aldatuko dugu eta oraintxe bertan pilpilean dagoen gaia da elektriken kontua, argindarraren prezioaren etengabeko igoera hori. Baina joango gara monetaren beste aldea ere ikustera, izan ere enpresa elektriko askok edo multinazional askok garapen egoeran edo herrialde pobretuetan duten inpaktuari buruz ere hitz egin behar delako, askotan urrun gelditzen zaigun zeo zer dela pentsatzen dugulako, baina gure bizimodua nolabait sostengatzen duelako baita ere, eta horren arira bakarri dute Global Witness txostena urtero ateratzen duten datuekin, eta azken urtean 227 lurraren aldeko ekintzaile erahil dituztela mundu osoan zehar, hain justu klima aldaketaz gehien hitz egiten den honetan, ez? Bai, justo aste honetan eukidot aukera ingurumenaren aldeetan nekazarien lan baldintzen alde borkatzen den emakume batekin hitz egiteko deitzen dena Leiria Bai Garzia. Bera Guatemalakoa da eta 5 hilabete egon da hemen Euskal Herrian, zehar eta gobernuak daukon programa temporal batean. Eta bera kontatu zidan, 2 urtetan bere organizazioko 20 pertsona hil dituztela. Orduan, bere organizazioa Kodeka deitzen da. Eta ingurumeran alde eta nekazarien alde egiten ditu manifestazioak, ikerketak eta euren azkenengo ikerketa justo salatzen zauen nekazariek, finka pribatuetan lan egiten duten nekazariek, 12, 16 eta 20 orduko lanaldiak zituztela. Eta txarraua zen emakumendako, ze urak emakume nekazariak ez dute soldatarik jasotzen. Ez da bez lana egiten dute, baina lan komplementarioak. Eurak esaten da bez moduen lan komplementarioak dira. Eta ikerketa hau gobernura bidali da bez, eta ez da egun inongo hobekuntzarik eta ez bez. Orduan, larria da hango jendia zelan dauen. Nik lehen esan duzu ez, urruneko arazo bat moduan kokatzen dugula, ematen du ez, beste, eta nik uste dute hor ere, pentsatu beharko genukela, zein den gure ardura ere bai honetan, ez? Argi dago, sistema kapitalista batean bizi garela, sistema kriminala da, eta nik uste dut argi dago, irabaziak daudela beste guztiaren gainetik, lurra eta pertsonen gainetik, eta hortaz, holako kasuak ematen dira, baina hor, enpresa horiek non daude, batzutan ere, bertako enpresak dira, eta uste dut hor, guk ditugula bi aukera, bata salatzea, esan duzun orain dagoen elektrikarekin dagoen kontua, eta urriaren 8an Bilbon dago manifestazio bat, eta salaketa beharrezkoa da, edo zuk esan duzuna ez, bisibilizatzea dauden arazoak, elkarrezketa eta zuek egin alduzuen lan hori ez, jartzeko palestan, eta bestaldetik dagoen bai gure ardura kontsumitzaileak ere garen denean. Eta elektrikin kasuan badaude alternatibak ere bai, hau da, badago ja goien ere hemen, eta, Iberdrola agertzen dare bai olako enpresen artean, ez? Guk ere salatu dezakegu, baina ere egin alduguna da beste aldeko kontsumo, beste moduko kontsumo baten aldeko apostua, eta hor, Goiener, edo telekomunikazioetan Izarkom, edo Bilbon nahi badugu kontsumitu ez azkenan ere bai, askotan lurraren gatazka horiek dira ere bai gero ekoizteko lehenengo mundurentzako produktuak, Bilbon daukagu labore beste moduko kontsumoak egiteko, eta hor ere gai, jabetu barko gineateke zein den gure boterea kontsumetzaile moduan. Eta askotan uste dut, bata kokatzen dugula oso urrun arazoa, eta arazoa sortzen da hemen,
Eta bigarrena, ematen da, badirudi bakarrik dakagula aukera salatzeko. Eta uste ere kontsumitzaile moduan, beste moduko apostuak egin alde ditugula. Bai eta ez. Zure alde nago, baina kontsumitzaileak, herritarrak, bai, daukugu erru apur bat, ero gehiago, ero asko barkatu. Baina elektrikak eta gobernuak gehiago daukie. Osea, ni bai aldatu nire kontsumitzeko, ez dakitxe, ohiturak. Baina erru guztia, herritarrongan jartzia bai, igual kezkagarria da. Eurek badakigu superaberatsak die, daukie 1000 aukera ez kontsumitzeko, argianen presioa ez igotzeko, eta itxen dabe, eta gure aurpegi aurrian, itxen dabez. Orduan, ni landare ezagutzen dut, eta alnazfan horra erostera, baina uste dut arazoa konpondu daiteke goitik. Hemen, utxiko dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko Maialen Ferreira eta eskerrik asko Carlos Renedo gorean izateagatik. Eta jarraian itzuliko gara, eguneko albiste nagusiekin Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan. Haupa, gu Katalin eta Ane gara, J. Martinako kideak, eta bizi musika saioan gure hemen egon nahi nuen edo eskanta aurkeztu gureko genuen. Oier Beldarrainek egindako bideoklipa da hau, eta gizarte individualista honetan elkarren beharrari eta elkartasunari abestu nahi dio. Animatu saioa ikustera eta gozatu. Noizko argiek itxutu naute, herri gorriak ikusi arte, atzatik goazen okerrak zuzen. Noizko argiek itxutu naute, herri gorriak ikusi arte, atzatik goazen okerrak zuzen, eroritakoa guretzat batzen. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen auta malez. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen auta malez. Ezin izan gaitu itxutukeak, elkarri ateratako labanak. Ikusi ditu eskuetan, ezin izan gaitu itxutukeak, elkarri ateratako labanak, eta lotu gaituzten kateak. Hemen egon nahi nuen